Arluxet hiztegi entziklopedikoak honela definitzen du gaurko hitza. Eskularru, izena. Bat, eskua eta batzuetan besaurrearen zati bat estaltzen duen jantzia. Jatorriz larruzkoa, eskuaren eta gehienetan atzen formara egokitzen dena. Bi, kirolean, pilota joko modalitate batzuetan, adibidez laxoan, erabiltzen den tresna, larruzkoa eta sendoa. Uzeiren sinonimoen hiztegian begiratuta, ondorengo sinonimoak topatu ditugu eskularru hitzarentzat. Eskuzorro, guante. Hainbat hiztegitara jo dugu, beste hizkuntza batzuetan nola esaten den jakiteko, horra hor gaztelaniaz, frantsesez, portugesez eta ingelesez. Eide Rodriguezen eta handi gutxira gaur liburutik, pasarte bat hartu dugu gaurko hitza testu inguruan kokatzeko. Larruzko eskularru beltzak jantzi eta berokiaren lepoak igo ditu.